Kaixo artistak, hemen gaude 22. kapituluan ñoñosti. Gauza batzuk egin ditut kameratik kanpo zuoi hain luzez egiteko. Alde batetik hemen arazoak ikusten dituen, altzari hauekin eta produktu hauekin, orduan egin dudana izan da, eltegi hauetan guztietan jartzea ustea baziar. Ea horrela, zirkulazio gehiago zegoen. Orduan horrela, produkzioa berriro handituko dut, eta horrela. Beste gauza bat frogatu dudana izan da, hemen industria pizka bat jartzea, eta nola ez, hau pizka bat konpondu dut, nire baduzue pizka bat erakutsiko dizuet horrela, eta horrela, holako zer egin dut, eta altuera hauek ere konpondu ditut. Orduan, nola egiten da hau? Hartzen dut horrela, aukeratzen ditut horrela, maiusk klikatuta, eta nahi baldin badut altuera konkretu bat, adibidez jartzen dut a la altura del objeto, eta jartzen dut adibidez, ikusten badut hauze, a la altura del objeto, usten baldin manau, eta horrela danak jartzen dira. Ikusten baduzu oso basu dagoela, berriro, a la altura del objeto, eta jartzen dut pizka bat altuago. Eta egotzen da pizka bat gehiago. Horrela gian hobeto? Deitu. Ikusten? Eta horrela, pizka bat hobeto dago. Beraz, industria pizka bat jarri dugu hemen, trena zegoen jarrita, gogoratzen gazapoa, horrela esportazioak egongo dira. Beraz, orain zer tokatzen da. Alde batetik autobusa hau ere pizka bat konpondu dut, orduan egon naiz ikusten, eta superautobus artikulado eunekok horre edukierarekin egin gilegi zen, orduan jitsi dut pizka bat eta beste batzuk erabili izan ditut. Orduan begiratu. Gutxi gora bera, ikusten, hau liada bat da. Orduan, honek esan nahi du, honetan, gehiago jarri behar ditudala. 6 bakarrik egon da ez. Bitu nola betetzen den. Orduan, 6 autobusa hau ikusita, ikusten da gehiago behar direla. Orduan, 10 jarriko ditut. Hori bai, honetan, hainbeste ikusita, agian zeo zer jar daiteke. Adibidez, geltoki bat trena eta autobusarena, orduan trena, begiratuko dut. Trena eta autobusa, isla exterior, doble, orduan, centros de transporte público. Ikusiko dut, trena, eta ea trena eta autobusa dagoen. Autobus, tranbia y tren. Orduan, hemen egin daiteke zeo zer, ikusten duzuen ez dago lekurik, metro monorail tren, tranbia, gero hauek oso handiak dira, hauek lekuren batean jarriko ditut. Baina beno, momentu horrela egon da gehiegi direnez, ze jarriko dut, estazion de autobuses interurbanos, orduan, turistak etorriko dira, eta turistekin batera, honako autobus linea batzuk jarri alditut. Orduan, non jarriko dut, honek zarata sortzen du, zarata pizka bat. Hemen begiratuko dutea zer dagoen, hemen ikusten duzuenez, hemen etxak daude, eta hemen dendak. Saiatuko nahi hainbeste zarata ez egiten, eta izatea leku bat, erreza dena. Haiek, autobusa hartzeko, eta non autobus linea batzuk dauden. Orduan, hemen izan daiteke leku posible bat, baina saiatuko naiz pizka bat kanpoan jartzen, eta saiatu ere izatea tren geltokitik hurbil egotea.
haiek oinez joan ahal izateko. Orduan, nire ustez, aukerarik onena hauze da. Orduan, hauek aldatuko ditut, jarriko ditut hemen, eta non dago bestea, beste urdina, bestela autobus geltoki hau urdina dena, hemen jarriko dut bat, eta hortxe kokatuko dut. Ze faltako da hemen? Bide bat geltokiraino jartzen. Horrela ondo lotuta egon. Beraz, horrela kokatuko dugu. Bueno, ja rampa jarriko dut. Horretarako 9 metro. Rampa bat jarriko dut horrela. Saiatuko naiz zuzen jartzen. Zuzen dinot hemetik ondo geratuko delako. Eta hauze horrela ja jarriko dut arras. Eta hemen haiek ere aukera izateko, pasatzeko. Eta hau nola ez, lotuk dut. Estela ez du ezertarako balio. 9 metro. Horrela. Eta ja baten bat. Nahi baldin badut mugitu. Jarriko dugu. Kontua da ondo lotuta egotea. Honek ze suposatzen du jendeak nahi baldin badu joan tren geltokira bide hau hartuko duela. Hala ere, beste aukera bat emango diet. Horrela, haiek joan ahal izateko. Gero ja hau horrela kokatzea ez dakit itzuz irudituko zaizuen, baina nahi bada jarriko dut. Begiratu hemen zelako akatsa. Jarriko dugu berriro. Horrela. Mugituko dugu. Eta begiratu nola jendea hasiko den joaten. Claro, baten batek esango dit oso itxuzuea dena eta bai, agian bai. Autokritika, maizu. Beraz. Horrela, jendea horrela ditut horrela bere forma ere izango du. Begiratu jendea nola hasiko den geltokira joaten. Aukerak ematen baldin badizkiegu oso ondo egingo dute. Gero parkin txikitsua agian aprobetxatu behar da horrela kokatzeko. Eta autobus geltokiaren ondoan sartzen baldin bada, bai, sartzen da, aukerak ere eman behar zai. Horrela. Horrela jendeak autobus geltokia erabiliko du. Baina ez da hori bakarrik. Begiratu, momentuz 11 pertsona, ezta?
kontua da hemen momentuz. Bi linea pasatzen direla, baina ez bakarrik bi linea. Horrekin batera, hor pasatzen da bat, eta hau da Londoneko autobusa, behitu ze polita. Ea gustatzen zaizuen, berri dudano. Baina hauekin batera, kanpotik ere, autobusak etorriko dira, interurbanos, irenak. Aber baten bat atorren. Hau adibidez, zer da? Haidik ez? Hau da beste lineakoa. Baina giratu jendeare gustatu zaio. Egatu zenbat pertsona mugituko diren, Orduan, hemengo filosofia da, hemengo bideak agian gero politago jarriko. Zeria, arrazoi duz. Agian hau kendu daiteke eta jartzea hemen. Agia da. Oi, subi moduan jartzen badut. Berdin gelditzen da. Eta agian hau. Kenduak dut. Agian. Politago gelditzeko. Pizka bat mugitzea. Eta agian hau ere bai. Bai, abiadura. Berriro jarriko dut. Eta hau. Hain mugituko duten, ez? Nintxuzi eskalditzeko. Labaten batein nahi baldin badu. Gusten, txu kurioso? Agian etxaizue gustatzen, Eta ulertuko dut. Horrela beto. Kartagoia. Epa. Hori da pilotea. Hori dira eguzki plakak. Orduan behitu sekuia bat zehatuko gara jartzen goian. Bat bakarrik. Sekuoia. Gasteizen adibidez horako sekuoiak daude. Mugituko dut pizka bat. Errotonda batzuetan hauetakoak daude. Oso polita, nire. Ni maite minutan nago beti. Gasteizera noanean, hauek ikusten dut. Eta behitu zenbat pertsona mugitzen ari diren, Flipatu, Etu aldi hau hori sekuoien errotonda. Bueno, eta ja, honako batzuk jarriko ditugu. Ikusten ze polita. Eta honekin batera, agian, honako txikitsu batzuk kokatzea. Horrela ja behintzat ikusiko dira. Begiratu zenbat pertsona mugitzen ari diren. Ze suposatzen du honek? Errezago jartzen ari garela asunto. Haientzako errezago. Aukerak ematen ari, ematen ari gara, ematen ari gatzaizki, Orduan, horrela jendea pospozik doa. Beraz, honako bideak planteatuko ditut. Jendea iban alizateko, baina hau egiten dudanean ez dira jartzen, horrela. Ja hemen etorkizunean parke bat edo zeo ze jarri aldut, edo zoologiko bat, edo zoo bat, edo ze jarriko dugu. Igeldo,
Kendu. Gusten? Jendeak erabiltzen du, Bueno, gauza aukera polita. Ni, superposi nago honekin. Hemen zuhiltzaileak daude. Ditu pilotea. Jendea pospozik doa. Hori bai, errotonda ez dakit ondo eginda dagoe. Orain ondo egin. Horrela jendeak ez du zeharkatuko, terrezagoa izango da. Usten? Beraz, hori gauza bat zen, bestea. Hau, zergatik gertatzen da. Hau gertatzen da, ja industria hauek, claro, bera hauek, no hay suficientes compradores, pillo bat denda jarri behar direlako. Orduan, saiatuko gara, hemen jartzen. Hori bai, hemengoak dira, alatu behar dit. Erko dut txiki. Eta zer egin modut. Edo zer aterako da. Denda horiek aterako dira. Eirat. Merkado ekologiko eta printzipioz hauek horrela. Beraiena ona ekarriko dute. Eirat. Printzipioz, No hay suficientes compradores, ezta? Hori izan daiteke bat, edo bestela, jartzea honako biltegi bat, eta zonas comerciales bienes, edo hori industriarena haiek esportatzeko. Bitu frogatuko dut. Ez que, karo, zer da, haiek produzitzen dutena beti, nahazten naiz. Orduan. Haiek produzitzen dutena, naiz gogoratzen, baina, bere artean kokatuko da. Orain zerekin jarraituko. Zelandoa unibertsitatea, por cierto. Begiratu unibertsitatea. Momentu sortze doa. Begiratu zenbat pertsone ikasten. Orduan maila pilo bat igoko da. Eta gauza batzuk ikusiko ditugu behitu matrikula, nahiko ondo. Nahiko berandu jarri dugunez. Orduan dirua daukagunez, emango ditugu gauza honak. Doainik ez dugu jarriko. Eta ja gutxi barru, hauekin batera, zelai bat jarriko dugu mintzat. Hau konponduko dugu, suave. Eski ze, zergatik da guain. Goia, egin bat. Beraz, industria arazoak daudenez, no hay suficientes compradores. Hanik egingo duan izango da denda gehiago jartzea. Eta printzipioz, denda gehiago jarrita, hau konpontzeta. Baina to. Jarriko ditut hor, ea zer gertatzen den. Eraikiko dira oso azkar. Baiz. Eta beharko dute. Gero ere jendea. Baina hemen, gauza bat gertatzen da. Petrolio bat. Aurkitu dugu. Iosti. Petrolio bat. Orduan petrolio bat baldin badago.
petrolio industria egin beharko. Beraz. Rotunda bat jarriko dugu. Hemen beti nazten naiz batekin. Eta hemen obrak daude. Goatu. Eta momentuz zer jarriko dugu. Honeko hiribide handia. Haiek bizikletas mugitu ahal izateko. Zer zen hau? Con césped dekoratibo. Kontuz. Ja nahaztu naiz, beti nahazten naiz. Ekarri desbide. Hau zen. Hau bai. Bueno, gutxi barru tranbia bat ere jarriko dugu, Pena da zubian bidegorriak ez daude. Bueno, hemen. Baina horrela jartzen badut. Kentzen da. Berdin zait, zubian. Benetan izan da ez da, batere polita. Ura. Uoldeak kontuz. Boi. Gero hemen. Honekin. Horrela. Hau kendu behar da. Eta ja. Industriako errepideak. Carretera de Euskarazko Medina, seguridad da carretera industrial. Horrela. Lan egingo dugu horrela. Hemen sartuko dira. Eta hortik joan, hori bai. Dana barruan. Ados. Hau ere bai. Betiko akatzak. Betiko akatzak. Klasiko bat. Eta ziko gara. Bakizu zergatik jartzen duan horrela. Trafiko ikaragarri handia sortzen delako. Ikaragarri handia. Beretan, Pasada bat. Orduan horrela egingo dut laguntzeko. Eta ziko gara. Petroleoa. Petroleoa. Beraz, petroleoan badakizu. Edificio petroleo principal. Barrakon hor bizi dira haiek eta mantenimendua. Hori bai, lehenengo eta behin. Zer egin behar da. Hau jarri behar da. Hemengoak. Jarri. Petroleoa. Orduan. Jarriko dugu hori eta mantenimendu. Ura. Ura behar da. Beraz. Handik. Zubitik doa. Moz batean kendu daiteke, tutuberiana eta automatikoki joatea baina gero momentu zorlautzeko. Eta orduan, jendean non biziko da? Jendea biziko da, kostaldean superoto. Txiko dugu hemen, posposik.
Orduan, honekin zer lortzen dugu? Honekin lortzen dugu jendea eba Ctrl Z, txartu piket. Horrela. Gero oraindik ez dut ikasi, zer den nivelar terreno. Orduan, altura del terreno, inoiz ez dakit nola jartzen den. Ikusten, ez? Ez? Poliki ikasiko dut. Ez? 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 Ikusten? Lortu dut. Eskumako botoiarekin behitu ba. Egun bakoitzan zeu zer berri ikasten da. Ikusten? Horrela jarriko du. Beraz, petroleoa. Zer erabiltzen da hemen? Txikitsuak petroleoa lortzeko eta bestea baina, karo, horrela itxusia da. Orduan, horrela jarrita, asko zuret. Niri hauek gustatzen zaizkit. Orduan hauek jartzen ditu. Hemen hau eta hau. Hemen hau. Eta momentuz... Horrela... Ez que ez da zer ikusten, txaiut bat ere gustatzen. Horrela? Honekin batera. Ez da sartzen, baina bueno, txikitxoago jartzen badugu. Ikusten, ematen dio bere puntua eztan. Eta gero ja, hauek dira, claro, petroleoa sartzeko. Orduan, behin eginda, ja, zer sortzen da? Alde batetik plastikoak, petroleo gordinarekin, edo bestetik, bueno, gainera azalpena hemen dago. Baina ja galdu dut. Beitu. Ikusten, petroleo. Honi deitzen zaio gordina, eta honi petroleo, baina berez erregaia da, kombustible, ezta? Orduan, beraz hau txikitsua dene. Hemen bat, honekin plastikoa lortzen da, eta honekin edo honekin, ez honekin bebai. Honekin, hemen zeuden. Jarriko ditut, baina vale. Jarri behar dut, ez dela badago komunikatuta txarto, Mikel. Trafiko gehiagi gugu ateratzeko. Ordan hobeto ez. Ondo egin dut. Zartxe haueto hemendik. Beraz momentuz horrela. Goan begiratu nola egingo dute. Hasiko dira kamioiak etortzen. Momentuz... Petro horror deituko diogu. Utrikeko kamisetari, aurreko kamisetari omenaldia eginez.
Eta hor poliki horreka ikusiko da. Abiadura jarriko dugu ea ba. Baina hemen ja industria bat dago oso azkar jartzen dena. Eta da la refineria de petrole. Pillo bat gustatzen zaidan, eske ematen dio puntu bat, lehenengo topatu behar dut. Hemen dago, begiratu, itxan, begiratu zi ondo, ikus dezago. Utziko dugu momentu batean, guazen unibertsitatera. Beitu, zenbat igo den. Beraz ja, famatua naiz, begiratu zenbat pertsona dauden, utziko dugu, nahiko ondo, diru gehiago dedikatuko dugu, dirua daukagulako, horren izango da literatura, educación universal ez, gero ja hurrengoan, gauza gehiago jarri alditugu, begiratu, zenbat gauza sortu ditugun, serio web, hilo bat gauza. Normalean honena da, diru guztia gastatzea eta gauza pilo bat aterako dira. Esan dakoa. Petroleoa. Begiratu zein polita den, la refineria. Gauza gertatzen eta betu zein handia. Claro, hemen jartzeak ez dauka zentzurik. Bere puntua ematen dio honi. Hala ere oso goiz da. Begiratu nola doan, zenbat sortzen den. Horein poliki petroleoa lortu behar. Ez dakit itxasoan dagoen. Ez dago, ez dela jarri halko genuke. Beitu. Hau. Bai, plataforma bat. Gabiota bezalakoa. Jarriko dugu baten bat gehiago, fondia dena. Torre batzuk falta direlako. Hemen agian handi bat. Eta txiki baten bat gehiago. Ez dakit horeka egote. Eta hemen txikitsu bat. Horre. Hemen ekilibrado, baten bat gehiago jarriko dugu. Agian, zuden delitzen den. Baina mugitu jo dut. Bere puntua ematen dio, ez da? Petro. Horror. Momentu sortze doa esaten. No hay materias primas? Bueno, bai, claro, no sé. Haiek eman behar dutela. Hengo kamioiak hasiko dira haiei emate. Baina badirudi ezin dutela. Joduan, bada espada, beste vuelta ez emateko. Ikusten. Ematen dute. Orduan, gordina eman da, haiek petroleoa sortzen. Honek esan nahi du gehiago behar dugula. Itu elektrizitatea. Beitu, engainatzeko ez da. Beitu, iago da. Sostenibles.
Jasangarria, kara. Normalean horrela egiten dut, ezta? Ara. Horrela badaukate, Duan emango dugu, ui, ez, gizajoa. Barkatu. Horrela, bai. Ikusten ze ondo? Super ondo. Ordan agian kapitulua hemen utziko dugu, begiratu nola dagoen. Hemen agian autopista jarri aldugu onain jubeltzea inpeste arazo egoteko. Ezta? Baina, nahiko ondo komunikatuta dago, nahiko hurbil. Agian zaborra ondo kudeatzeko beste zentru bat jar daiteke, ondo komunikatuta dagoelako. Orduan behintzat hementxe utziko dugu. Ez. Horrela utziko dugu. Gura agian beharko du. Eta hori izan dako, begiratu ya nola igo den mailaz. Dana konponduko dugu. Eta ikusten duzuenez, petroleo gehiago behar dute. Orduan, jarriko dugu, ezta? Joan baino lehen. Jarriko dugu. Orduan, 4.000, 3.500, 4.800, pues hau nahin ondo baldin badoa. Horrela jarriko du. Horrela. Txikitxo asko jarriko ditugu. Hau mugituko dugu. Horrela. Baten bat hilda dago. Gogora dezagun nola duan hau. Beraz ondo kudeatuta dago dena. Jar dezagun espada hemen bat. Ez hau ez dinget. Horrela. Ilerri bat jarri dugu, ilerri handi bat. Ja bat zegoen, baina beno. Bitu ze pozik jarriko diren. Agian oso tetrikoa da zuentzako, baina benetan hauek pilo bat eskertzen dutela. Ditu. Horrela. Eta hau ez da sartzen. Baina gustatzen zei, ez dut ulertzen. Oso kuriosoa da. Beste bat, behitu. Poliki. Eta zaboran nintzen urtuko dute. Beraz esan dakoa. Zuon gustokoa izan espero dut. Begiratu postasuna, poliki konponduko da. Kontua da industria, zeo zer gertatzen ari da honekin. Zeo zer ez dut ondo kudeatu. Industria abandonatzen ari direnako. Kontua da, inbeste unibertsitate egonda. Ziurraski izango da, beharko dalakoa beste leku bat edo herri bat edo zeo zer. Non eskolarik ez dagoen, eta horrela industrian lan egingo dute. Beste aukera izan daiteke, egin dezakegu froga, jartzea, industria 4.0, begiratu. Eta zer jarriko dut, industria 4.0. Baina ez dituzten. Industria, utzaude, industria 4.0.
orduan ea teknikoagoak diren. Eta deituko diogu. Parke teknologiko. Ziur aski hasiko dira konpontzen, begiratu. Hasiko dira beste batzuk ateratzen, kutsadura gutxiago egongo da. Bueno, historia luzeak, guziko duzue. Eta autobusa, dizuet erakutsi ni jarri dudan geltokia, baina begirat. Momentuz, hainbeste ez daude, baina ea autobus baten bat ikusten dugun eta horrela bukatuko du. Hauze ez, interurbano deitzen dena. Eta pasa, hor dalton bat. Horrela bukatuko dugu. Begiratu hauze da. Saiatuko naiz plano bat egiten. Hau lortzen dudan, batzutan zaila da. Horrela. Horrela egingo du miniatura bat. Autobusa hortxe, petroleoare hori ikusten da. Eta, ez hori da. Paperarena. Eta horrela bukatuko dugu artistak. Zuon gustokoa izan espero dut. Beste bat arte.